Bale, nahi izan bustindui eta nago Zarauzoneko elkartean, momentu honetan lehendakari ordea edo horrelakoa. Batzorde berrian berriztu dugu erantxe nago, baina sorreratik nago. Jose Luis Etxezarreta naiz, eta Lehenbizkata zientzia, Goierriko zientzia sare elkarteko idazkaria naiz. Ni Lara Burgoa naz, eta Ondarrutik nator, Zientziaren Giltzak elkarteko kide morun. Lehen aipatu dugu labur egiteko hasi gogoetan 2012an, talde txiki bat, gizonezkoak danak, pentsatzen, herrian Zarautz oso ezaguna da, kirol asko egiten da, surfa, arte ederrak ere daukagu elkarte potente bat, eta da pintura, margolaria eta lantzen duena, baina nolabait zerbait gehiago sortatu behar zala, eta berrikuntza, nola esaten da, sormena, gai, zientzia, teknologia, gizartearen aldaketa, horrelako kezkak edo ardurakin, eta esaten duen herri honetan gauza asko gertatzen dira, baina arlo batekoak, ez bestekoak. Eta, bueltatu eman genuen, 2 urteta pasatu genuen gogoetan, etorrita juten, ze, bakizu ez, nondik gatozen nora goazen, asmatzen, eta, azkenian elkarte bat sortzeko erabaki genuen, eta 9 pertsona sortu genuen, momentu honetan 88 pertsona geha bazkideak, eta horrela, sortu ginean ja ekintzak 2014an. Horregaten aurten 10 urte horrena. Ezaleike, ni igual nazela elkartin dazen kidetako barrixenetariko bat, ondala, 2-3 urte sartu nitxan elkartin, orduan, ez dakate elkartin ikuspegi historiko bat, elkartin astapenai buruz berba etxeko, igual beste pertsona batzuk ni baino egokixagok izango zin, eta jundan 2-3 urtetatik elkartin sartu nitxan. Begira, Javier delako batek hasiera eman zion taldeari, eta deitu zuen jende desberdina eta bien artean eronin egon, inorrez duen ezagutzen, baina bai neukan interesa zientzia aurrera ateratzeko. Eta horrela elkartu ginen talde handi bat, eta 2011an martxan jarri genduen esperientzia hau. Gu egiten ari geha, bazkide gehiago erakartzen gure gana eta jende gaztea ere, adin desberdinetako jendea. Gure helburua da, gerturatzea edo albideratzea guztiei, gaur egungo dauzkagun erronkak munduan, eta batzuk zientzia eta teknologiakin pentsatzen dugu sortzen direnak, eta baita asko esaten dugu ondo pasatzeko, nolabait sozializatzeko edo beste pertsonekin irakasteko, esperientziak eta beste munduak ezagutzeko gure artean. Gu jatorriz toki desberdintatik gentozen, eta ni uste asko ikasiago bata besteen gandik, eta hori zurekin dijoa, zu barneratzen dezu eta beste pertsona bihurtzen zea, bilakaera bat sortzen da. Eta gu askotan esaten dugu hori ondo pasatzeko ere bai, disfrutatzeko gauzak egiten herrian, baina baita hori ardura edo nahi horrekin, pisten interesak eta ikasteko eta jakiteko, eta betidanik nolabait jakitun edo adituk diren erabakitzen ditugun gaiak jorratzeko. Bakigu bizigea zurrumurretan edo telefono eskatxarra hauetan, bata bestiari esaten dio, bestea besteen lertzen du, eta lehenengo eskutik pertsonak dakitenak entzutea gauzak, eta zu jadakazu horrekin zure irudia, pentsamenduak edo iritziak egiteko eta sortzeko. Elkarte morun guk dakauen helburu nagusixe azkamaten da, zientzixe eta teknologixe inguruko jakintzak ero ezagutzak herritxarrai, hemen kasun batez be ondarrutarrai gerturatzi. Eta herrixak
hartzeko, zientzisik eta teknologisik dakarren garrantzixin, kontzientzisa bat, ero ezagupen bat, o simplemente kuriosidade utzatxik, jenti gerturatzi antolatzen dauen hitzaldixeta, eta entretenimiento morun, ero jakintza iturri morun, hori disfrutateko aukeri eukitzeko. Eta horretako etxen dugunara azkamaten, da, 3-4 jarduera o ekimen ezbardin antolatzen dugu elkartetik, baina nik esango neuke gure aktibidadin bizkarrezur ero vertebratzaileen adala hilero antolatzen duzen hitzaldi zientifiko eta teknologikuk. Ondarruko Kofraizarreko 2. pisuko aretun emoten diz hitzaldi honek. Hitzaldi honek esaten diz zientzisi eta teknologisi inguruko atal ezberdinak jorratzen dizen hitzaldi batzuk. Normalin ekarten dauen izlarixe jorratuko oran gai horretan jantzitxetan pertsona bat izaten da, unibertsitateko katedratikon bat, ero ikerlanin dabilen ikerkuntzako zentro baten ikerlanin dabilen ikertzaile bat izaten da. Eta beste jarduera batzun tartin, baina nik esango neuke hause dela gesen bat karakterizaten gatxune elkarte morun. Geuk ikusten duguna da zientziaren divulgazioa, teknologia eta ezagutzarena ere behar direla. Orduan, urtean zehar antolatzen ditugu ekintza desberdinak ziklotan jasota. Urtarrilean antolatzen dugu matematikaren inguruko zikloa, urtarrilean matematikaren bila. Otsaila inguru hortan emakumeak zientzian ekintzak egiten ditugu. Martxoan Made in Goierri deitzen digu ekonomia eta industriaren inguruko hitzaldi eta erakusketei. Urrian antolatzen dugu ordizientzia izeneko kajon desastre doitako bat danetatik, eta azaroan Beasainean antolatzen dugu azaroa zientziaroa, eta bertan urtero dauka lekua gazte ekintzaile eta ikerlarien panel batek. Baita ere antolatzen ditugu erakusketa desberdinak, urtero 2 edo 3, baita ere urtero ateratzen dugu liburu berri bat gure lehenizkata kailerak edo bildumakoa, eta egiten dugu baita ere matematikako argazki lehiaketa bat nazioarteko lehenizkata matematika argazki lehiaketa. Horiek dira batipat geure ekintzak. Eta helburua da, alegian, lehen komentatzen dizuena, gizarteratzea divulgazio guzti hori, zientziaren ingurukoa, herritar xumei helaraztea. Pertsonalki, evidentemente, hitzaldi zientifikuke, ero teknologikuke antolatzea eta hitzaldi horreta juten zazen momentun, bertan hitzaldixan trataten dan gaixaz aparte, pertsonalki igual, esango neuke, nik neuk, normalin herri mailan, pertsonok dakago itxuri, relazionateko zeure adin, ero zeure generazioen inguruko jentiaz, 4 o 5 urte gora bera, eta beti hor mobiuten za. Olako elkarte baten parte isatik, eskaintzetzune da, azkamaten hor elkartin topako zaz, zeure herri bardinin biziran jentiaz, baina zure realidade handik oso realidade igual ezbardin erakarren jentiaz, esaz bakarrik relazionako zeure adineko jentiaz, gure kasun adibidez, gure taldin 12 bat pertsonagaz, eta eren bat adibidez jubilauk diz, beste eren bat 40-60 urte bitxarteko jentide, eta beste eren bat gaz 40 urtetik berako jenti. Orduan, motetzu aukeri, zeure herri bardinin eta momento bardinin biziran jentiaz relazionateko, baina igual beste erabatea sekule relazionako ezinan jentiaz relazionateko aukeri. Eta ikuspuntu ezberdinak elkartrukatzen diz, eritzi ezberdinak, eta debatik sortzen di, eta ikaz itxezu herrixe beste ikuspuntu batetik behatu lehikela konturatu txezaz. Lehenengo gauza esango nikena da, beharrezkoa pentsatzen dezu edala gu? Beharrezko balin bada, bakarrik ez dira gauzak egiten da zure beharra daukagu. Eta bigarrena baita ere, eta nik uste eta importantea dela,
Ematen dezuna baina askoz gehiago jasotzen dezu truke. Eta nik uste hori dela animatu behar duna, esatezu joan, nik ordu batzuk eskainiko dizkiot honei. Baina truke jasotzen dezuna oso interesa handikoa da, ez? Osea, nik uste merezi dola horrelako zerbaitetan parte hartzea. Eta gaztei, bazue bezalako gaztei, esango nizuekena da animatu, ezagutu, atzera egiteko denbora beti daukazue, baino ezagutu beste esperientzi batzuk, merezi du. Harreman pertsonalak ere bai, nolabait esateko aberastu egiten zea pertsona bezala. Nahi badezu zure etxean geratzea bakarrik irakurtzen edo telebista ikusten, edo zure lagun taldetxoekin geratzea hortan, baina nahi badezu edo, beste modukoa baldin bazea, pertsona bezala garatzen zea. Eta asko ikasten dezu, nagusiak direlako edo entzuten dezulako gai bat gainetik, azaletik ezagutzen dezu eta igual iritzi badakazu eta zeharo aldatzen dezu gero entzun da hitzaldi bat. Eta hori, pertsona garatzen zea eta pentsatzen dut ere, hori da gure helburua nolabait, hainbeste pertsonen artean gure herria ere garatzea eta onerako izatea.